guztiak, hemen txekan inferno beste zombien bideo batekin eta gaude Berrukeko mapan, hau da, Call of Duty World at War. Eta egingo dugu Hardcore Nodor Challenge-a eta gaude Berrukeko alde zailean, uste dut. Ba, 3 ronda pasatzen, apustua, 3 ronda pasako ditut? Bai, ez? Nork daki, ez da? Venga. Zilek ezin dutela, ibili guatu nau. Horreko... Total. No sé yo sobra, no sé te... Hola. Ahora nengo horren hau zaio. Eta hemen ari gara egiten Black Ops 3-aren pila edo mapa guztien oro itzapena, rekorridoa euskaraz, ibilbidea, oso ondo, bidaia, gogoratzen ezin dugu aterek lehinik, hau irikitzen txekan, yeah, bitches, venga, joder, honek ematei, korte inglesa, lleno de viejos zarras, Manico mío baina bai, hori da, maniko nire baten da, oh yeah! Etlatzetik niorrez enterriko. Ez. Bueno, veo, geta. Esto inorrez. Where are the zombies? Nuntza dute... Bade, fokus... Ez, zua, Bai, igual bugea, blinde jokoa. Ez, bai. Han, urrutin. Oh, surprise! Karo. Claro. Hoi zen. Guadaduarreko mapetan zombiak naiz datzetik ez iriki beste lehietara joten ziren. Hori gero konpondu zuten. Lakos batean remasterizatu zutenean. Mapa berriro egin zuten remasterizatu. Eskotzen dituko zen. No retirarlo más aquí con comentario de nada. Zombiak everywhere. Gainera nik sensibilidadea ia maximoan eragiten du. Zombietatik iesteko errexo izate omen baita, bueno, nik errexeago egitetola jolaztea. Multijokalaren topea. Ibiltzea eta hori apuntatzeko zaila, baina, igual. Sensibilidad ez aldatzeatik gane, oso. Hora, 3. ronda. Nero ez gane. Jo, ja, ez izketenean akatzen horren. Itzein di. Vale. Oidek. Munición máxima. Very well fandango. Hemen edari daude. Hau da, horrengo zombi mapa edaria dituena, 4 edari mitikoak. Direla Quick Revive ba. Hau, askarro, gure bizia berpiztailea, no? Berpizten getuena, berpiztu bipetik. Hola. Ez tegit, ematen izan, Jesus bezala bakarrikan ditugun pasaratian, segundu bat. Jaja, txizako! Humoreakin hartu, Espero dut ez izatea. Islamista bezala, Mahomarekin duten... Zea hori, Egia da, islamista izan ez, Mahomakin baziratu. Jesus, ustek, humoreik, tio. Iola, Pikatik du. Humoria oso importante. Hola, mira. Bat! Ilatxo! Baina ez ditxekila... Mila, vamos. Venga! Aire, que te ha juntado. Bueno, nik izan morik... Ez nabil da, mira, biosti... Ate! Baina batean hau! Dios! Bueno, hementxe, hau motxo izan da. Bueno. Gauna da, aspaldiko partez. Berrut mapa oso zaila.
baina nik errekorra mentxegat, eta igual rekorra. Bueno, urren horretei, izan ontsa,